Kaixo eta ongi etorri kafe bat saioko beste ekitaldi batera. Gaurkoan argitzen, torturaz argi hitz egiten, tortura argitzen. Pelikulari buruz arituko gara eta pelikula hau zinemira sailean aurkituko dugu. Irizar sarirako hautagaia da beraz. Eta hemen dugu Mikelatxo Urbi kolektiboko kide den Manu Gomez eta berekin arituko gara. Egunon, Manu? Egunon. Lehenik eta behin, zer modu zaudete, zinemaldian aurkeztu da, zuen lana, eta nola sentitzen zarete aurkeztu ondoren? Bueno, haseratik geunden, eta orain hala gaude, oso pozik gaude hemen egotearekin, eta oso eskertuak. Zinemaldiari esan genion, eskerrak eman genizkion, eta hola gaude, pixka bate arraro, gure ofizio eta tokietatik kanpo, baina pozik eta gustora. Torturaz hitz egiten da dokumentalean, eta nahiko nuke pixkat kontatzea hasiera, ez? Nola abiatu zenuten proiektu hau, okerrez banago Fran Balda ere aipatuko duzu agian, baina berak jarri zuen lehen azitxoa dokumental hau gauza zedin. Konta iguzu pixka bat Mikelatxo Urbik zer egin duen kolektibo bizela, nola sortu da lan hau? Bueno, esan bezala hori. Nik esaten dut taberna giroan sortutako ideia badala, igual bilera txikietan eta hola, baina aspaldian Fran Balda etorri zitzaigun kontu horrekin. Zeudela 159 torturatu sakanan identifikatu, eta gainera danak oso garai ezberdinekoak, eta gure baiara oso txikia da, 20.000 biztanlegera elkarre ezagutzen dugu, badakigu bakoitza ze herritakoa den, eta orduan horrekin zerbait egin behar genula. Gutxienez baiaran kontatu behar genula zer izan den eta nola eman den hori. Eta pixka taberna girotik hasi zana, elkartu ginen azkenean talde txiki bat, hasiera batean dokumental xume bat egiteko, testigantza alik eta gehienak hartzeko, alik eta gehienak gutxienez asko. Eta horrela hasi ginen. Orduan hasiera batean, hasi ginen sinergiak sortzen jendearekin, ez da erreza zure barrena ustutzea eta gutxiago kamera baten aurrean. Eta orduan poliki-poliki aritu ginen, testigantza eman zigutenekin, beste batzuekin ere bai, beste batzuk ezetz esan digute, eta batzuen gana ez gera iritsi. Eta pixka bat horrela hasi ginen. Orduan, testigantzak lortu eta gero esan genu, hemen daukagu oso material interesgarria, dokumental xume bat, baina zerbait gehiago egiteko. Eta orduan hasi ginen Euskal Herriko zenbait adituekin hizketan, eta horiek ere beraien ezagutza eta beraien parte hartzea eskaini egin ziguten. Inork ez du ezer kobratu, ez dago aktorerik, ez dago ezerre, eta orduan, gauza potoltzen hasi zanean, urte terdirako zana bihurtu zan 5 urteko lana. Aipatu duzu testigantzak, ez? Badaudela, testigantzak ez dira errazak, seguraski beraientzat ere hor esaten dutena esatea, baina dokumentala ez da erortzen, erortzitekeen morbo, ez dakiten morboa hitza, baina bai, momentu jendea erortzen den momentu horietan edo, uste dut oso goxo eta oso ondo tratatuta dagoela, ez da erraza, zure burua kamera aurrean zuk esan duzun bezala jarri eta gertatu zaizun hori kontatzea, ez? Hori nola zaindu duzue, nola gauzatu duzue? Azteko, grabatzen ari ginean ez genekien zer gertatuko zen, eta zerrez, bakoitzarekin bilera prebio batzuk egin genituen, esan genien zertaz hitz egingo zuten, esan genien ere galdera gutxi eta beraiek luze hitz egiteko utziko geniela. Orduan testigantza batzuk dira 40 minutukoak, beste batzuk ordu betekoak, eta ordu pilo bat ditugu grabatuta. Eta ondoren hasi ginen gidoia nola egin edo zer egin erabakitzen. Pentsatu genuen hori azaldu behar genula, momentu gogorroiek bizi izan genitula, baina ez genuela jendea eduki nahi dokumental osoan zehar, orain ze gertatuko dan edo beraiek ez dakit. Batzuentzat oso gogorra da dokumentala eta beste batzuk ez hain gogorra, baina esan genuen, hasieratik hori garbi utziko dugu. Dokumentalean ez da aterako aldiro edo une oro, persona negarrez edo mozteko kamera eskatzen edo horrela. Orduan, lehenengo 5. minutuan edo hor nunbait ikusten da hori.
hori izan dela, eta nahita jarri genuen idatziz, garbi, jendeak ondo irakurtzeko, dokumentala ez dijoala horretaz, ez dijoala pues, min horiek erakustera, baizik eta pixkat haratago jo nahi genula, eta uste dugu horrela lortzen degula, jendea ere lasaiago ikusten duela hortik aurrera. Bai, nik uste dut lortzen duzuela bai ikusle bezala. Aipatu duzu testigantzen ondoren pixka bat gidoia ere antolatzen joan zinetela, eta ez da bakarrik tortura hitz egiten da, baina aldi berean ere Euskal Herriko historiari errepasotxo moduko bat egiten diozue garaika, ez? Etapaka kontatuta dago. Hori pixkanaka gero joan zineten josten, edo nola izan zen bilakaera hori? Guk beti esan dugu auzolanean egin degula dokumentala. Zinemaldira iritsi den dokumentala da 7. bertsioa. Azkar esaten da, baina, 7. Da 7. masterra. Eta zergatik, egin genuen lehenengo montaje bat, hankaz gora jarri genuen, ikaragarri luzea zen, 2. bat, 2. askoz motzagoa zen, baina dinamikoagoa iruditu zitzaigun lehenengoa. Eta egin genuen orduan beste 3. bat, eta 3. aurrera, gaur egun arte jungera definitiboa den ontara iritsi gara. Eta ez da erreza, baina garbi genuen euki behar zitula atal ezberdinak dokumentala lehenengo zatia historikoa, bai edo bai. Horre gainaren ekarpena oso importantea da, gainak azaltzen du, garai bakoitzean nola eman den tortura Euskal Herrian. 2. zati bat izan behar zuela judikatura aldetik, zer babes izan duen, edo zergatik ez da agerian jarri orain arte tortura kasurik. 3. zen, psikologia ikuspegitik nola funtzionatzen duen torturak eta nola bizi duten torturatuek edo tratu txarrak hartu dutenak. Eta 4. Egiten ari ginen bitartean etorri zan, eta gu hasi ginean torturatuen sarea esan existitzen, baina sortu zuten, eta horrela bukatzen da gure dokumentala, sorrerarekin, eta orduan torturatuen sare katu direnean, edo bildu direnean torturatuak, beti eskatzen dute erreparazioa, errekonozimendua, eta ez errepikatzeko bermea, eta orduan, mezu hori uste genuen ere egin behar genuela. Dokumentalak nola lagun dezake? Bakarrik ez da ezagutaraztea, bakarrik ez nik uste dut eragin gehiago ere izan ditzakeela, politikoki ere nola ikusten duzu egoera, baina dokumental honekin noraino iritsi nahi duzue? Guk lehenengo bistaratu nahi genuen. Azken boladan kontatzen ari gara jasotzen ez dana galdu egiten dela, kontatzen ez dana ahaztu egiten dela, eta ahaztutzen dana errepikatzeko arriskua daukala. Orduan gu garbi genuen jaso eta kontatu egin behar genuela. Eta hortik aurrera zer, iruditzen zaigu neurri batean didaktikoa den enean, lortuko ditula beste ondarrale bat gehiago izango da, ez da izango halako ondarrale harrigarria edo erabat eraldatzailea, baina iruditzen zaigu ondarrale bat izango dela bide horretan ere bai. Eta hasi dira gainera fruitu batzuk ematen. Gure dokumentazioa brutoa, utzi dugu Nafar gobernuaren pazi konbibentzia atalaren esku, eta horiek hasi dira momentu honetan, zenbait rekonozimendu ematen Nafarroan, eta bide horretan erabiltzen dituzte baita ere testigantza hauek. Segurunik ez hori bakarrik, baina erabiltzen dituzte. Ze ondo pozgarria behintzat ez ikustea, zerbait egin daitekela edo egingo dela edo intentzioa norbaitek baduela. Azken, dokumentaleko azken partaidetako batek ez, Urtzi Nabalezek aipatzen du. Beldur hori berriz ere estatuak, tortura erabiltzearena, bere helburu horiek lortzeko. Inigo Iruña abokatuak ere esaten du tortura dela, helburu batzuk lortzeko erabiltzen dutena, medioak ez duela inporta ez, kasu hortan, baina beraiek helburua lortzeko estatuak erabili izan duela. Urtziren beldur horrekin zer egin dezakegu? Egia esan ez dakit. Niretzat Iruinen grabaketa egin genuenean, atera ginen esaten hain garbi hitz egiten du. Eta hain garbi uzten du, edozein momentutan martxan jarri daitekela hau,
guk gutxienez hori agerian jarri behar dugu. Eta kasualitatea izango da, baina Urtzik berdina esan zuen, jurista izan gabe, gaztea izan da bakarrik, eta zuzenean berak ez ditu sufritu. Famili mailan ezagutu ditu kasuak, eta esan genuen, agian pensatuen horrela bukatu beharko dugu. Eta ez dakit egia esan egin diazun galdera nola erantzun. Baina bai agerian jarri bai. Nik uste dut oso bukaera egokia dela, ze ikuslegoari ere ez, seguraski galdera hori planteatzen zaio azkenen. Eta hau, berriz errepikatuko da, saia gaitezen horrelako lanen bidez ezagutarazten, ezta, eta holakoak errepikaz daitezen, noski. Bai, gure dokumentalean iruditzen zaigu zenbait momentutan jendea pentsatzen utzi behar degula, eta orduan pantalla beltzera pasatzen dugu, eta egiten dugu 3-4 segunduko etenunea, aurreko esaldia pixka bat mamitzeko, bestela da etengabeko ideia eta hitz bombardeo bat, eta orduan, eta amaieran ere bai, iruditzen zitzaigun horrelako zerbaitekin bukatu behar genuela. Eskerrik asko, Manu, gurekin izateagatik gaur, baina batez ere horrelako lanak egiteagatik, argitzen izenburua izugarri gustatzen zain niri. Mira, azken galderatxo hortik joko dut. Hasieratik garbi zenuten, argitzen, torturaz argitze egiten eta tortura argitzen, ez badu hitz joko hori iruditzen zait oso egokian niri. Bai, hasieratik izan zuen izen hori. Eta, ez hori bakarrik. Hasieran beste izenen bat ere ibili izan tartean, betikoa da interneten begiratu genuen, ze izen zegoen hartuta zein ez, argitzen ez zegoen, libre zegoen eta hola, baina hortaz aparte uste dut oso asmatua dela atxe hori aulki badalako, eta aulki batean eseri ditugu aditu eta testigantza eman duten guztiak, eta orduan guri ere gustatzen zaigu, argi hitz egin eta argitu esanaiarekin oso lotua dago, oso ongi. Eskerrik asko, berriz ere, eta gonbidatuko dugu jendea pelikula ikustera, bai zinemaldian zehar, edota gero herriz erregi ibiliko zarete, eta aurrera pentso bat jarriko diogu trailerraren bidez. Martxoaren 30ean atxilotu ninduten. Lehendabizi arbizura joan ziren, ni Iruñan nengoen ikasten orduan, Osabaren etxean, pisuan. Eta gainera konfunditu egin ziren, eta aldemen batzuren pisuan sartu ziren, konturatu zirenean eta esan zietenean ura etzela etxea, nire amaren etxera joan ziren. La parole des voies possibles. Il y en a d'autres. La tortura existe. La tortura ha existido. Y existe. Grabando Tortura 42. Eta historia da ikustenen hori, ez dela aguantatu behar orduan esan berituen izenak. Eta orduan beren aukeratu, non izenak esan, ez? Eta hori da oso horra, ez? Y me decían esto, y otra vez con la pala, me decían, esto ya sabes por qué te vamos a hacer. Eso es lo que más me impactó, ¿no? Me decían, por eso no has de traer hijos etarras al mundo. Y veía que había un paquete explosivo atrás y lo llevaron a un descampado y lo explosionaron y el coche saltó varios metros, partiéndose totalmente por la mitad, y luego nos dijeron que era una bomba de 500 gramos de goma 2 y era una pinza explosiva que estaba puesta en
en una manta del asiento trasero. Ekintza guzti horiek bazuten buru bat, eta burua zegoen Madrilen, eta burua zegoen armadan, eta burua zegoen zerbitzu sekretuetan. Garai horretan CZ, gero CESIDen. Que la tortura es orgánica, está planificada, es científica, es sistemática y que no se trata de excesos en la represión. La pregunta es cómo consigue el Estado que durante 40 años la tortura no exista, sea inexistente jurídicamente. Pero, bueno, de momento ellos no han ganado, que es lo que hay que sacar de esto. Ellos no han ganado. Nos han hecho pasar putas, pero ellos no han ganado. Ganaremos y estaremos felices. Y no sé, yo por mí termino. Listo, corto. Mosto.